Arratsaldeon, Akitania Berria eskualdeko eta Pirineo Atlantikoetako departamentuko hauteskundeen lehen itzulia atzo, eta helduden igandeko bigarren itzuliari begira, bigarren kanpaina hasi da gaur. Akitania Berrian Alain Rousse sozialista hautagai bozkatuena izan zen lehen itzulian, eta bosgarren legealdia egiteko bidean dago. Uste baino emaitza apalagoa eskuin mutujarentzat, hirugarren tokian lehen aldiko zaurkezten ziren Macron-zaleak, ondotik eskuina, eta emaitzak bikoiztu dituzten ekologistak. Aliantzarik ez du inork erdietsi eta beraz bost zerrenda hauek lehiatuko dira datorren igandean. Frantzia mailan ikusi da gobernuan zeuden alderdiak indartuak atera direla, ezkerrekoak izan edo eskubikoak izan, hori konfirmatu da besteak beste Akitania Berrian, non Roussetek lau legislatura aldez aurretik eginak izan dituela kontutan izanik, implantazio lokal handia daukan, bere kudeaketa ere saritua izan da, eta naiz eta Frantzia mailan ezkerra zatitua eta ahuldua den, Akitania Berrian ikusi da oso indartsu bezala agertu dela, 28ko langa hori gainditu egin du eta bigarren itzuliari begira ere oso posizionamentu onean dago. Akitania Berrian 10 herritarretik 6 pasatxo etxean egon ziren lehen itzulian, lehian dauden zerrendek abstentzionistei dei egiten diete bigarren itzuliarendako. 12 euskal kantonamenduetan bigarren itzulia egin beharko da datorren igandean. Atzo zentro eskuina nagusitu zen jadenetan. Le conseil départemental, c'est la collectivité de proximité. On l'a prouvé pendant la crise sanitaire. C'est la collectivité qui s'occupe du bébé depuis sa naissance jusqu'à la personne âgée. Eta hurbileko erakundean agintzen segitu nahi dute. Alternatiben artean EH koalizioa bigarren itzuliaren zata sailkatu da 7 kantonamendutan eta lehen aldiz lehen indarra da Endaiakoan. Emendatu girela, porcentaietan bai bozkako puruan, beraz pozik gira, eta noski eskertzen dugu eta ikusten dugu badela alternatiba bat posible ezkerrekoa, bertzealea, feminista eta ekologista. Ikusten da badela kriston dinamika eta noski oso pozik gira ikustea olako emaitzak. Aurreko hauteskunde departamentaletan ikusi zen nola EH Baik 16% lortu zuen eta lehen itzulian 12 kantonamentuetatik 5etan bigarren itzulirako sailkatu zen eta bigarren itzulian 35.000 boto ere eskuratu zituen. Pasaren urtean hauteskunde municipalak izan ziren eta horre naiz eta parte hartzea beratu zen Euskal Herria Baik gorakada bat ezagutu zuen bai botoetan, bai portzentaietan eta bai hautetsi kopuruetan eta kasu honetan ikusi da tendentzia hori ere konfirmatu egin dela eta areagotu dela. EH Bai ez da bakarrik bazken finean 7 kantonamentuetan bigarren itzulirako sailkatzen, baizik eta portzentaietan 24% gainditzen du eta boto kopurutan ere ia 21.000 boto eskuratu ditu. Horrek erakusten du azken finean ezker abertzaleak eta abertzaletasunak oro har sustraitzeko ahalmena eduki duela, baina horrez gain ere hauteslego berriak erakartzeko gaitasuna. Ziguri dagokionez EH Bai atera da lehen indar bezala botoen 29%, eta hori nahiko adierazgarria da. Horrek erakusten du zigurun alternatiba beti EH Bai izaiten dela. Donianeko kantonamendu hartzen badugu ere, emaitzako bizkitsukunak izan dira EH Baientzat, 28% hain du, eskuinak ez du 40% depasatu. Alderdi sozialistak ezker osoaren laguntza eskatu du oraindik lehian dagoen kantonamenduetan. Parte hartzio oso ahula, ea diendea interesatzen da, edo partaide sentitzen da kudeaketa publikoan. Hori triste izaten algira hori siur da, baina badira emaitzak eta ikusiz emaitzak ezkerraren anistasuna beti hor dugu, indarrean, eta bigarren itzuliaren dako hor siur da, denek elgarrekin, auto hona egin beharko da, departamentuaren benetako politikak elkartasunaren aldetik planteatzeko. Beraz, behia luzatzen dugu, eskua luzatzen dugu. Berdeek emaitzako betu dituzte, lehen aldiz bigarren itzulira sailkatu dira Miarritzen. Ekologiaren ideiak aintzenera joaten direla, pixkanaka, baina aintzenera joaten dira.
Sorpresa ere, lehen aldiz aurkezten ziren Baiona eta Bokaleko zinegotzi hauen eskutik. Lehen atera gara, esan ziguten ezinezkoa zela, esan ziguten ez ginela bigarren itzulian izango, esan ziguten alderdi sozialistaren leku bat zela, baina aintzina handiarekin iritsi gira lehen indar gisa, eta Baionesek eta Bukalesek erakutsi dute beste autu bat nahi zutela alderdi sozialistaren 17 urte eta gero eta Christophe Martenen 17 urte eta gero. Baionako zezen plazaren ondoan den bozka bulego honetan ere demokraziaren besta izan zen egun osoan gogoratu tokiko bi erakundeek eguneroko bizian eragiten dutela formakuntza profesionala, garapen ekonomikoa, garraioak eta arlo sozialak kudeatzen baitituzte, bertzeak bertze. Espero zenbait abstentzio handia egotea, baina kezkagarria da. Hendaian adibidez, 17.000 biztaletik 9.000 dute bozka eskubidea. Egunetik 35, 17.000tik etorriko dira 2.000, 3.000 eta hori gutxi da. Eta horrek ordezkagarritasuna ez baian hartzen du. Horrek gure burua galdezketzera ere eraman behar gaitu. Baina ere hautestiak behar dira hautatu eta behar da segitu. Horren atzean hainbat arrazoi egon daitezke, baina besteak beste. Jendeek galdu dute pixkat itxaropena edo sinismena politikan. Departamentua ze tokia duen gure bizian gaur ez da garbi. Eta eztabaida estatu mailako gaietara eramatea azpimarratzen dute. Naiz eta bai departamentuak zein eskualdeak eskumen eta aurrekontua handiak dituzten 800 eta 3.200 milioi inguru urren ez urren. Erabakitzen dira hainbat gauza importanteak, elkarteentzat subentzioak eta hori dena, eta beraz, importantea da hor erabakitzeko lekuan ere, hor izaitea eta partaide izaitea olako erabakietan. Baina gehiengo handi batek ez duela behar bezala erakunde hauen gaitasuna ezagutzen uste dute. Jendeak ez du hori ikusten, hori pixkat espezialistaren debate bat da, eta jendeak ez daki departamentoa ze aurre kontuak ditun, nola eguneroko bizitzan ze pisu dakan. Gehien bat gazteen artean ikusten da gainera atxikimendu falta hau. Komunikazio falta batetik eta gazteenen artean kezkak izan badituzte ere politikari ez diotela garrantziarik ematen dio. Dena den pilpilen diren gaiek bultzatu dituzte hainbat gazte beren boza ematera. Adibidez, etxe bizitzak atxemateko arazoak ditugula, gerozta gehiago. Lan egiteko ere bai batzuetan hemendik Euskal Herritik joan behar izaten dugu. Eta heldu den igandean, hilaren 28an finkatuko dira, departamentuko zein eskualdeko arduera izango duten kontseilari berrien izenak.